Beno, ba, lehen partean ikuste dut oso polito eta betea joan dala, eta orain ba, eguneko bigarren parteari ekingo diogu, mai ingurua, hasieran esan bezala, eta bere ba, gidari eta dinamizazio lanetan, ba, Miren Mintegia izango dugu, kazetaria, Euskal Herria Irratiko kazetaria da, eta Navarralde Fundazioko komunikazio arduraduna, besteak beste, pues, hainbat edabideetako kolaborazio lanetan ere badabil. Beraz, bizkat berandutxu gabiltzan ez, nire partetik, Miren, zurea da hitza eta kontrola. Ederki, mila esker. Bueno, egunon denei berriz ere, goizean zehar izan ditugun hitzaldiek argi utzi dute ba, euskararen estatus juridikoa konplexua badela eta horrek ba, euskaldunoi paradigma berezi batean kokatzen gaitu, alde batetik euskaraz delakoz gaurdaino ofiziala euskararen lurralde osoan hori ere ikusi dugu eta horrek arrakala bat ere bai eragiten du euskararen normalizazioan, ba, normalizazio hori erdiestea eragozten duelako ere bai, bestalde. Hizkuntza ofiziala den eremu hoietan ere, ba, trabak daude, hau da, ofizialtasuna berez ez da hizkuntza eskubideen bermea. Euskarak azken garaiotan bizi duen oldarraldi judizialari gehitu behar zaio ere bai, gero eta globalizatuago, gero eta aldakorrago eta gero eta konplexuago den errealitate batean ere bai bizi garela eta halakoa dela gure inguru soziala. Kontraesanak eta kezkak baditugu, aukerak akaso ere bai, nola bizi dugu egoera hau ba, euskaldunok zein da nola islatzen da guzti hau gure egunerokoan ba saiatuko gara galdera hoiei erantzuten oraintxe eginen dugun mai inguru honetan eta horretarako ba aurkeztuko dizkizuet hemen ditugun gonbidatuak hizlariak Elena Alaka abokatua egunon Urko Aiartza abokatua eta Telesfro Monzón Euskal Herrigintza laborategiko zuzendaria Sebastián Castet, Euskal Konfederazioko kidea, Oskar Zapata, Nafarroko topaguneko zuzendaria, eta Agurne Gaubeka, hizkuntza eskubideen behatokiko zuzendaria ere, ongi etorriak, denoi, mai honetara. Lehenik eta behin, eskatuko nizueke, hausnarketa orokor bat egitea, ba guzti honen inguruan, ez? Pixka bat zehazteko nola bizi duzuen eta nola ikusten duzuen zuek, bakoitzak bere ikuspegitik, bere arlotik, guzti honek gure egunerekoan duen bueno, ba, isla hori, ez? Hasiko gara zurekin, Elena, adibidez? Bueno, kaixo, nire hausnarketa izan behar da erabat praktikotasunetik. Ni abokatua naiz eta arlo pribatuan aritzen naiz, nire bezeroak pertsona partikularrak dira eta partikular moduan hartatzen ditut hainbat administrazio aurrean. Baina hemen orain arte aritu izan zarete hitz egiten oldarraldi judizialaz euskera eskakizunei buruz administrazioan. Nik esango dizuet nire harreman administrazioarekin da perfil linguistikorik ere eskatzen ez den administrazioan. Osa, pentsatu gu harremantzen garela epaileekin, harremantzen gara fiskalekin, notarioekin, jabetza erregistratzaileekin, eta hor, ez dago inungo hizkuntz eskakizunak legeak ez die eskatzen hizkuntz eskakizunik guk euskaldun moduan eta herritar moduan eskubidea daukagu erakunde hoietan guztietan euskeraz aritzeko, baina ezin digute bermatu epaiek ez daukate hitz egiteko obligaziorik, ez daukate euskara jakiteko obligaziorik, berdin fiskalek, berdin notarioak edo berdin jabetza erregistratzaileak. Erremantzen garan beste administrazio mota batzuetan, ba, bai daukate hizkuntz eskakizunak, ala nola, bai izan daiteke udalak edo diputazioak edo jaurlaritza edo ertzantza bera, ez da? Eta guk hor bi administrazio mota hauetan bai igartzen dugu desberdintasuna handia noski. Orduan, orain arte, eta nire ondan zegoen Joan Abrileri lehen komentatu diot, apur bat, eta barkatuko didazue, hemen emanda komezua apur bat etxigarria dala legearen aldetik. Eta nik uste dut lege munduan, ba, mugitzen garenok, ba ondo ulertu dugula, ba, bestek ere bai jakin, baina ze etxigarri gerta daiteken legea eskuan askotan noraino heldu gaitezken euskaldunak eta noraino ez. Orduan, nik zerbait baikorragoa emate aldera eta egunerokotasunetik, bai egingo nuke beste eskaera eta gonbidapen bat, ez da? Eta uste dut, administrazioko arlo erdaldun hauek, hauetara euskeraz
joateko eskubide hori erabili eta bermatu egin behar da. Erabili tokatzen zaigu herritarroi eta askotan pues euskaldun izatea zenek esaden paretaren kontra joko dugu, baina uste dut badauzkagula administrazioa batzuk eta EAEen badaukagu Jaurlaritza bat berme hori eman aldiguna eta uste dut horretaz baliatu behar dela bide hoietatik. Adibidez, atzo bertan berrian irakurri nuen EAEko administrazio nagusiko auzitegiaren memoria. TSJ, esaten diogu. Tribunal Superior de Justizia de Euskadi. Bueno, batza agertzen zuen memoria eta, bueno, egindako gauzen artean esaten zuen plan piloto bat bermatuko zuela edo martxan jarriko ote zuen, orain dizegurezko piloto hori dago angoian, elurrera etorri gabe, eta, bueno, ba, behar bada hor lerro bat jarri alizango litzateke ba, justizia euskeraz eman alizateko eta herritar moduan ba, justiziara euskerarekin joateko, joan alizateko. Uste dut hor egin behar da lana, eta uste dut hor administrazio erakundek zer esan handia daukatela. Derrigortasunetatik haratago, beste gizarte mugimendu baten bitartez eta beste gizarte eskakizun baten bitartez, jende horri guztiari gure eskubideak euskaldun moduan euskara sartatzeko daukagun eskubide hori bermatze aldera. Bai, martxen dago. Bueno, nik badakit aipatu dela diskurtsoa nahiko negatiboa izan dela, baina ba, egia esan nik beltza ez beltzagoa ikusten dut oraindik. Eta nik uste, bai, eta zintzuek esango dizuet, ez dut errepikatuko zuzenbide barroko kontuak, nik egingo dut perspektiba bat. Euskararen legeak onartu zidanean, nin erabean nintzen, laro egaren amarkadan. Eta nik aztertzen badet, nire erabaitasunean, garai horretan aipatzen genituenean hizkuntzaren funtzio sozialak, ez? Nola garatzen zen euskararen presentzia funtzio sozial desberdintan, familia, hezkuntza, lagunak nahi artea komunitatea, lan mundua eta unibertsitatea, ni behiratzen eta parekatzen dut gaur egunarekin, gaurko egunarekin nerearekin, ez dut nerea planteatuko, eta ez da hobeagoa. Nik izango nuke txarragoa da. Zergatik, bueno, ne famili markoa euskalduna zen guztiz. Laban nahi arrabea ginen, orain laban semea laba ditut, nire famili eremua askoz ere pitzatuagoa dago gaur, hizkuntza arloan, orain dela laro egaren amarkadan baino. Donostian bizi naiz eta aldezarreko naiz. Nire espazio sozial eta komunikatibo aldezarraena, euskarak aurrera ez du egin. Ez paisai linguistikoan, ez arretan, ez zerbitzu pribatutan, eta bar, atzera egin du. Eta euskararen presentziak kalean, kalera bilera, neurketak esango dute, esaten dutena, baina erraitatean, etzat, atzera egin dala da. Ezkuntzan, ba, nik ikastola ikasi nun. Nire semeak de ereduan ikasi dute, nire maztea irakaslea da de ereduan, aur txikiena, eta anaia unibertsitateko irakaslea. Beraien pertsepzioa da, erabilera, de ereduetan, ba, dagola dagon bezala. Lan eremua. Bueno, guk euskaldun abogatuen sindikatua sortu genuen, abogatu euskaldunena, borrokatu genuen, jokinan konstituzionalera, galdu genuen, errealitatea ez da aldatu. Baina nire, abidez, nire errealitate laborala aldatu da, zer nik bulego bezalaren bezero gehiago ditut kanpokoak, europakoak, ezagin nungoak, nire lan munduko hizkuntza ez da gaztelera, dira inglesa, da gaztelera, da frantsesa, eta nik uste hori lan eremu askotan gertatzen ari da, laurdun. Ez egiten dagoen lan eremuaren euskalduntza zer ez, lan emundua aldatzen ari da izugarri. Eta administrazioan harremanetan ere, ba, bueno, dana delako. Ordu nik uste, azterketa sakon bat egin behar degula. Lehen aipatu da, euskara bidere gurutzean gaudela. Eta aipatu zuen ere kikia monoretik. Nik uste bidere gurutzea pasa degula. Eta goaz, ekaitz perfecto nuntz. Eta ekaitz perfectoa da, euskarak 40 urtetan ez du lortu boterea gunea eskuratzea. Botere gunetatik kanpora jarraitzen dugu, periferiatan gaude. Eta gainera, datuzten eraldaketak, mega eraldaketa eta tendentziak, ekarriko dutenak, eta planteatzen denak munduaren ikuspuntutik aldaketa zibilizatori bat ekarriko dutenak, diranak. Erraitate edo harreman sozialen eraldaketa guztia, individualizazioaren garapena, eta guain arte ezagutu ditugun eredu diferentena, familia, lagun artea, eta ezakiz eraldaketa ematen ari dian hor individualizazioaren sakontzarekin.
teknologia dan emango dian eraldaketak, inteligentzia artifiziala eta bezar. Ja, hizkuntz politika ez da espazio eta denbora batean egingo dago, dago hirugarren elementu bat, izango da beste dimensio bat, eta da inteligentzia artifizialak eta teknologia guzti horrek ekarriko dutena. Zen izango den hizkuntza, eremu guzti horren hizkuntza, zen edaki. Ni sartu behar balin maiz etxan, eta frigorifiko batek hitz egingo balin baita, edo kotxe batean montatuko balin maiz, eta kotxeak hitz egingo balit, ze hizkuntzaten hitz egingo ditu. Osa, errealitate hori dator, eta gaina dator, abiadura esponenzial batean. Eta hirugarrena da demografikoa, eta hitz egin behar dugu horretaz zerbait. Eraldaketa demografiko ikaragarria dituzte, gizartearen zartzea, natalidade negatiboa, eta migrazioak, inmigrazioak eta emigrazioak, ekarriko duten eraldaketa guztia, eta gaina hori, hirien nagusiatzearekin, eta, ba, horren arte, gure arrenaz guztiak izan diren, ere muen, gutxitzearekin. Hori da, ekaitz perfektoa, eta goaz horretara, targi esangoet, kotxe deskapotable batean, eta galtza motxetan. Bai? Kotxe deskapotablea da, ez daukagulako, marko legal, nahiko bat, horreri erantzuteko eta guba besteko, eta bi, altza moizetan goaz, hizkuntz politikan atzera egin degulako. Nik bain ezakitzen dan herri honetako alderdi nagusien hizkuntz politika. Euskal gintza dena ere, igual, ez dakit. Bere garaian, aipatzen genuen, gari goreloa Euskal Herri Euskaldun bat, herritar elean hitzez osatutakoa, batzuk. Beste batzuk, aipatzen zuten elebitasuna, orekatua, eskubide personalak, zein da gaur egungoa. Orduan, hizkuntza politikari gabe, kotxe eskapotable batean eta errealitate bat eguntzu. Eta hori da, daukaguna. Orduan, nik uste, hitz egin behar dagula horrela. Beste batzuk eduki duteko ikuspuntu positiboago bat, bale? Baina nik horrela ikusten dut. Mi esker Urko, ekaitz perfektua, ez dakit titular horrekin geldituko gara. Sebastien, zer diozuzuk, nola ikusten duzuzuk panorama? Ba, beraz, ba, nik labur-labur eginen dute. Boazteko Joanak oantxe azaldu duen bezala, legeak Frantzian hartzen dira, beraz Parisen, eta gaur egun ez dugu legue kuadro orokorrik Euskara bezalako lurralde hizkuntzak garatzeko. Egan nahi du, Euskararen erabilera, presentzia eta abar, ez dela kuadrotua alde batetik, biztan dena iztuneak ditugun hizkuntza eskubideak ez dira errespetatuak, eta gaia denez, lehen galdera honen gaia denez eguneroko profesionala, beraz, honak aipatu den bezala, tubon legiak dio frantsesa lanaren hizkuntza dela. Beraz, nire jarduera profesioen eukionez, nunbait aitortu berdut txantzarutara, zeren eta AEK-ko langire izanki, banan baita ere eskolakonfesoko langire izanki, hots eskolegintzako, eskolegintzan lanian harina izenez, nire egunerokoa antxu eskuzibuki euskaraz garatzeko parada badut. Izan konfliazio kidekin, izan konferazioak eskolegintzako beste eragirekin dituen ahemanetan, beraz, egan edut, legueko drorik ez badin bada ere, praktikan euskaraz lan egiteko dutan eskubide hori aitortua zaitara. Azpimarratu nahi nuke ere, interesgarria dela eguneroko profesionala hori aipatzea lehen galderan, zen maiz hizkuntza eskubideak aipatzen ditugularik, maiz erreferentzia egiten zaio herritar gisa zerbitzu publikoak euskaraz jasotzeko dugun eskubideaz, edo aurra euskaraz matrikulatzeko eskubideaz. Ben ez baitezpada, edo ez da bazterrean uzten, ez da hainbeste aipatzen euskaraz lan egiteko dugun eskubidea. Eta ikusten dugularik denok zenbat horren pasatzen dugun astean lanean, pentsatzen dut ahlo hori bizki importantea dela. Beraz, zora, erran bezala, legeko drorik gabe ere zorionez nik badut euskaraz lan egiteko parara, eta Mario Roski Nafarroan azken bola nauetan modanden hitz bat berriz erabiltzeko, erran aiteke privilegiatuan aizela. Oskar, zer diozu zuk, ze irakurketa egiten duzu egoera honetaz, eta euskerak duen estatus juridiko komplexu honen inguruan? Bai? Gauza importanteak esateko ez ditudanez, ba, oize. Bueno, ni hemen jaioa naiz ondoko kale baten,
Euskaren legea onartu zenean ez nintzen euskalduna, bai? Punkiagoa nintzen, bai? Beraz, bueno, alde positibo bat ere badago, ez? Nolabait zera, topagunean egiten duen lana eta topagunean euskara ardatz herri proiektu ilusionagarri bat eraiki nahi genuk, ezta? Eta eraiki nahi dugu eta gu batit bat erabilera eta euskaltzaletasuna sustatzen egiten dugu lana hainbat proiektuen bitartez, ezta? Aktibazio proiektuak eta mota guztietakoak. Legeak gure lanen erabateko eragina dauka. Esan nahi dut, erabilera sustatu nahi duzunean, ba, esparro informalean akaso ez duzu izanen traba juridikorik, baino lan arloa esaterako euskaldundu behar dugun hori, ba, ortopo egin dugu legearekin. Ezta? Esan nahi dut, eragina erabatekoa da. Gero bestalde horrek ere markatzen ditu pizkat baliabidena, ez da hizkuntza politika egoki batek ongi planifikatua egoteaz gain, babes legala eta baliabide nahikoak eskaini behar ditu, aurrera egingo badugu edo eraginkorra izango bada. Eta, bueno, nik esango nuke batetik, bizi berritxe prozesuan hori behar dugu, eta bizitxe prozesu horretan oso importantea da, nolabait, botere politikotik edo botere, batez ere botere politikotik egiten diren edo irudikatzen diren planteamenduak, ezta? Bizi berritxe prozesua bera sustatzea, aupatzea eta egingo balute Nafarroko gobernuko agintariek urratsak asko zulargarriagoak edo asko sonartuagoak egongo lirateke gure gizartean, ezta? Gu, desde luego, ikusten dugu gure lana presionatzeaz gain eta behar denean mobilizatzeaz gain jendearekiko nolabait edo jendearen artean aldekotasun hori sustatzea ere badela, ezta? Nik esango nuke hor kokatzen gara Nafarroan bi hizkuntza propio izanik berdintasun ikuspegi batetik biak estatus propioa izatea dela justo den bakarra eta hori izan beharko luke abia puntua gaur egun Nafarroan dugun egoera honetan aurrera egiteko nik txuditut inigo eta bai, estatus berria behar dugu, oza, gaur egon dauden legeak baino asko sobeak behar ditugu, bai, bizi berritxe prozesua aurrera eramateko, baina iruditzen zaigu gutxienez, berdintasun printzipio batetik, Nafarroan behintzat ekitatez jokatzea dela exigitu edo eskatu behar dugun zera bat, ezta? Aulago dagoenari baliabide gehiago eman berdintasun egoera batera iristeko. Bestalde, hizkuntza biak estatus juridiko berean kokatzea bada ere aitortza ariketa bat Nafarroan, Nafarren artean elkar bizitzan onerako eragingo duena, ezta? Kolonizazio prozesu baten ondorioz gauza asko bizitzen dugu, baina garbi dago Nafarrek eta Nafarri hizkuntza komunitateko kideek urte luzeetan eta mendeetan pairatu dugula ba sufrikario asko, ez? Eta baztertuak eta debekatua egonda hizkuntza eta bar eta hori hala da, hori historia da. Eta hori, bueno, kolonizazio prozesuetan gertatzen diren gauzak dira, ezta? Badago bestalde, bi hizkuntzak egoera juridiko ezberdinean daudenean, niretzat oso importantea diren kontu bat, eta da, bat jerarkizatzen dira personak eta jerarkizatzen dira hizkuntzak, ezta? Jerarkia handian duzun hizkuntza, gaztelania garrantzitsua dela adierazten ari zara, eta hori da jendearen gan eragiten duzun percepzioa, eta bestea, bueno, folklorizazio bidean, bueno, onartzen duzun, toleratzen duzun zerbait da segun eta non, ezta? Orduan nik uste dut, bizikidetza osasuntsu baten alde, lehenik eta behin bi hizkuntzak estatu juridiko berean jartzea dela eskatu beharrekoa eta lortu beharrekoa. Garbi dago egoera soziolinguistiko oso ezberdinak ditugula Nafarroan, eta identitarioak, eta bar. Behin estatus berean gaudela bi hizkuntzak, jakina ekosistema bakoitzerako modu propioan, behar den progresibotasuna erabiliz eta behar diren aldekotasunak eta landuz toki bakoitzean errezeta propioak
ezarri beharko dira. Baina abia puntua da hizkuntza bera gutxienez estatus juridiko berean egon behar dutela. Mi asker Oskar, agurne, zer diozu zuk honen inguruan? Bai, ba, bueno, ni ere ez naiz bate positiboa izango, baina uste dudalako ere, azkenean, askotan tematzen garela gauza positiboak aurkitzen, eta nik uste dut gauza positiboak aurkitzetik harago, tematu behar garena dela ze aukerak ditugun, ze zirrikitu ditugun ikusten ez. Hor bai Inigo, Joana edo Josebak aipatu dituzten lege guzti hoiek hizkuntza eskubideen behatokiak, ba, Euskal Herria osoan jarduten duen heinean, ba, horiek denak erabiltzen ditugu, baina horien denan ondorioak ere bueno, zein diren edo argi ikusten ditugu gure egunerokoan hizkuntza eskubideen behatokian, ez? Azkenean, bueno, herritar batek zerbait euskeraz egin ezin duenean edo leringo herritar batek bere aurrak euskaraz matrikulatu ezin dituenean, ba, hori badelako lege hoien ondorio ere. Baina bestalde baditugu ere beste ondorio batzuk eta da, bueno, hemen ere aipatu dira, batzuetan erregulazio ezaren ondorioak, hizkuntza legedi batzuetan, dekretu batzuetan, txertatze ezaren ondorioak, erakunde publiko zein pribatuetan ditugun irizpideen ondorioak edo erabakien ondorioak, goikarguetan dauden erabakien ondorioak ere, eta gero bestalde, bueno, nik esango nuke azkenean, bueno, behatokian ikusten duguna dela nola ondorio guzti horiek eragina duten herritarren hizkuntza ohituretan ere. Hau da, eremu juridikoan benetan botere judizialaren lege organikoa ez aldatzea, epaileek euskararen ezagutzarik ez eukitzeak ze ondorio ditu? Bagian kexarik jasotzen ez dugu, baina ikusten ari garelako zuzenean epaitegietan gaztelaniaz aritzen direla herritarrak, ez? Eta hori kontuan askotan ez da hartzen eta beste batzuetan nola baldintzatzen gaituzten ere. Aipatu izan da Euskal Autonomia Erkidegoaren egoera, bueno, badirudi ez juridikoki hobea dela, baino hor badaude estatus horretatik edo aitortza horretatik harago badaude beste erabaki batzuk non bigarren mailako izaera hori, euskararen bigarren mailako izaera hori mantentzen jarraitzen denez. Eta bestalde, bueno, uste dut, azken urteetan izan dugun errorea edo izan da, askotan, bueno, individuen gain ustea ardura hori. Eta giza eskubide bezala, ardura kolektibo bezala ez lantzearena, kasu honetan hizkuntza eskubideen gaia, ez? Esan nahi dut, bai, legeak aldatu behar ditugu betik gora, baina uste dut, ardura kolektibo bezala ere, goitik berakoa ere ez izan behar dela. Eta kasu bat, ba, hola, aipatzearen, edo adibide bat, adibidez, tabakoaren legearekin, zer gertatu zen. Aldeko izan genituen herritarrak, edo ze polemika izan zen herrian, ez? Baina hor dago ardura kolektiboa, ongizate kolektiboa eta arduradun publiko bezala, adibidez, horietan eragiteko dugun ardura eta betebeharra. Hor dugula zera, ez? Paradigma. Eta, bueno, ez dugut denbora askorik, baina bai, bueno, aipatuko nituzke ere, ba hemen aipatu diren euskaraz bizitzearen kontrako, bueno, euskaraz bizitzearen alde, ba adibidez administrazio publikoetatik neurriak hartu direnean, ze hemen aipatu diren epai batzuen ondorioak herritarrek pairatzen dituztela guk argi izan ditugu. Bururatzen zait Barakaldoko udalaren epaia edo Nafarroako epai batzuen ondorioak non esaten den zerbitzu horietan ez dela euskarazko zerbitzua bermatzen, ez? Eta horientan ere, bueno, argi ikusten dugu zein den politika, ez? Alde batetik izan daiteke Frantziako estatuaren politika non erabat murriztailea den, baino bestetik badugu Espainiako estatuarena ere non esaten den aitortza bat ematen dizut, baina non dago klabea? Bermean. Bermean eragiten duten legedia behar dugula, ez bakarrik aitortzan. Hori da, bueno, hausnarketa orokor honen ondotik, gustatuko litzaidake bai marraztea, zehaztu dituzue batzuk eta aipatu dituzue batzuk, baina ezeintzuk diren egoera honek dakarren kezka nagusiak,
Gero hitz eginen dugu ere bai aukeretaz, ez dire dena kezkak izan behar, edo kezka horietatik ere abiatu gaitezke aukera berri hoien bila. Eta hasiko nintzateke zurekin agur nahi zuzen ere, joaten zinen bide horretatik, azpimarratuz pixka bat ere bai, euskera ofiziala den eremu hoietan ere, horrek bermatzen aldu berez hizkuntza eskubideen, hizkuntza eskubideekiko errespetua, edo zeintzuk dira horren kontra egon daitezken urraketa nagusiak. Ba, horra aipatzen genuen, ez, utxunea bermean dagoela, eta uste dut John Abrilek lehen egin duen galdera bati erantzunez ere, bueno, hor ditugu Nafarroako legeak ezarritako ere euskalduna eta EAE, baino, behatokian adibidez, argi ikusten dugu, berme hori aurrera ez dela eramaten. Ez da eramaten eremuetan bertan ere ez. Hau da, esan nahi dut, adibidez, Nafarroako, Nafarroara bagoaz, eremu euskalduna deritzonari dagokionez, datu batzuk ekarri ditut, eta da, Jonek ere uste dut aipatu izan duela, ba, adibidez, Lesakako liburuteiko arduradunak, ez duela euskararen ezagutzaren eskakizunik, ez, nahita esko eskakizunik. Edo Altsasuko Suhiltzaileen parkera bagoaz, badaudela 29 lanpostu eta plaza bik soilik dutela euskararen nahita esko ezagutza. Horrela jarraitu genezake, nola ez, karo, eremuari berari dagozkionak eta Nafarroaren kasuan ere eremu zentralak, hau da, nola baldintzatzen duen. Bi parametrotan, batetik zerbitzu batzuk zentralak Iruinean jasotzen dituztelako herritar horiek, baino baita goi karguak eta erabakiguneak Iruinean kokatuta daudelako. Eta horra adibidez, jarraitu genezake, baino eta askotan ez ditugu herritarren kexa jasotzen, baina horrek ez du esan nahi urraketa horiek horrez daudenik. Sos Nafarroan ez dago euskararen ezagutza duen lanposturik. Eremu euskaldunean hain garrantzitsua den, ba nekazaritza eta abeltzantza zuzendaritzan, adibidez, 157 lanpostu ditugu eta baten ez da nahitaezkoa euskararen ezagutza. Osasun bidean 1,87%, ez? Eta karo, hori bada erreferentzia eremu publikoan. Zer gertatzen da eremu pribatuan? Zer gertatzen da Nafarroko eremu euskalduneko enpresekin? Ba, ez dugula inongo lege bete beharrik, ez da? Ea era bagoaz, berdin, bueno, eaen bai, eae osoan suposatzen da aitortza hori dugula, baino bermeak ezartzerakoan, neurriak ezartzerakoan, ez dira neurri bermatzaile berdinak ezartzen Aizarnazabal baten edo Oion baten. Orduan, ari gara ezaten, ez, bueno, beste nolabaiteko zonaldeko diskriminazio hori ere, EAEen bertan ere ematen dela. Eta guk hori argi ikusten dugu, Eusko Jaurlaritzatik jasotzen ditugun erantzun askotan, hori agertzen da. Arabako ertzainetze batzuetan, errealitatea dela, ez dagoela inor euskararen ezagutza nahikorik duenik zerbitzu duin bat euskaraz eskaintzeko. Zerbitzu duina sarein naizenean da, hori ere aipatu da hemen, eta da, euskaraz lan egiteko gaitasunaz. Hor ditugu, medikuak B1, B2 batekin, edo foruzainak eskatzen zaienean, edo ertzaintzari B2 bat duten lanpostuak. Eta gero ez dira gai denuntzia bat, salaketa bat euskaraz ezartzeko, ez? Orduan, bueno, eta gero, bueno, Frantziako estatuaren kasuan ere horra argi eta garbi, bai, guk ere ikusten dugu konstituzioaren aldaketa behar-beharrezkoa dela, nolabait bermatzeko, baino baita erregio edo gutxiengoen hizkuntzen gutunaren ratifikazioa edo berrespena horrek ere nolabaiteko indarra eman alko liokela, ba, hizkuntza eskubideen bermeari, ze momentu honetan, ba, adibidez bat jartzearen ondorio bat da Ipar Euskal Herriko etxeetako plenoetan euskara agian hautetxi guztiek dakite euskara, baina ezin dute euskara hutsa erabili. Norberak su prefeturatik esan ziguten norbera bere burua denbora guztian itzuli beharko lukeela frantsesera. Orduan egoera horiek iraultzeko ba bai egin beharko dugu.
Herritarri ematen zaizkien zerbitzuetaz ari gara, eta hain zuzen ere, bueno, justiziaren arloan, Elena, zuk aski ongi ezagutzen duzun errealitate bat badela, azken batean EAEko epaitegi guztietan ibilia zara, eta kasu ugari ikusi dituzu, herritar batek eskatzen duenean, egoera praktiko batean, ja, eskatzen duenean, epaiketa edo zerbitzu hori euskaraz, ematea, euskaraz jaso nahi duela, zer nolako egoerekin aurkitu daiteke? Momentu honetan EAEko auzitegietan eta epaitegietan euskara traba bat da. Osea, epaitegiak lan eslepo daude eta euskaraz planteatzen denean ja kirio guztiak dantzan sartzen dira, zeia da epaileek bizi dute, langileek bizi dute beste traba bat izango balitz zela. Egia da, gero eta epaitegi gehiagotan eta batez ere Jaurlaritzak langileen eskumena hartu zuenetik, langile euskaldunak badaudela. Eta ahozko harremana euskeraz izatea, gure inguruan adibidez Eibar, Bergara, Durango eta Gernika baita ere, eta kasu batzutan Bilbon eta Gasteizen, erre samarra da langileekin euskeraz aritzea. Besterik da, idatzizko edozein tramite. Epaileek, fiskalek eta administrazioko letratuek, orain arteko idazkariek, ez daukate obligaziorik euskeraz jakitzeko. Baten bat bada euskalduna, baina sistema guztia, botere sistema guztia privilegiozko hizkuntzan eginda dagoen eserderaz, oso zaila da hor euskera txertatzea. Eta inoiz, eguneroko lanean guri gertatzen zaigu, herritar bat euskeraz deklaratzera juna izan, eta inkluso epaile euskalduna izan. Euskeraz egin deklarazioa abokatu euskaldunekin, epaile euskalduna izan da, eta epaileak idazten duen deklarazioa gazteleraz dago. Baina nola? Ez, bagero nola, beste tramitazio batera jun behar da, nola jun behar da fiskaltzara, nola jun behar da audientziara, ba, gehiago fidatzen ez neure itzulpenaz, gero kanpoko bati egiten zaion itzulpenaz baino. Traba bada. Demanda bat euskera sartu ezkero, epaitegiak esaten duen lehengo gauza, esaten du previa admisiona tramite, traduzkase. O sea, tramitera onartu ere ez dute egiten, ez bada, eta euskeraz da kabat ikustea. Ez nahikoa da kabat egotea, hori da nahi esan, no, traduzkase, y luego traigan mela demanda. Euskeraz ez dakiten epaien aurreko deklarazioetan, kasu askotan, ba, oldarrezko jarrera badago, epaien gandik, herritarren ganakoa. Berez, epaile eta herritaren arteko harremana oso asimetrikoa da, eta hizkuntzako oraindik asimetria hau areagotu egiten du. Hori da gaur egungo errealitatea. Zerbait euskeraz nahi izan ezkero, bueno, oso saiakera oso txikiak, oso puntualak, eta nik 30 urtetan nahizta saiatu, baina da, bai da, lan pertsonal bat, zan nahi dut, nik egiten dut, nire bezeroekin edo beste lankideren batekin. Ikusten baduzu idazkari bat euskalduna dela, ikusten baduzu beste alderdi euskalduna dela, edo epaile euskalduna dela, saiatu euskeraz egiten, baina oso gauza bakanak dira, eta oso, en fin, oso garrantzi gutxikoak, ez da? Orduan, nik uste dut, hemen bai egin behar dala lan bat, eta, bueno, esateagatik gero, hemendik aurrera zer egin daiteken, bai egin behar dala lan bat, lehenengo, abokatuen kolegioekin, prokuradoren kolegioekin, ze hor, bagaude, profesional euskaldun asko, bidea, ez daukagunok biderik gure lana euskeraz egin alizateko. Eta egin behar da lana justizia administrazioarekin, eta uste dut hori lehen esan dudana, administrazioari dagokio, eta behar badaz da derrigortasun bat egongo, baina, bueno, nik uste dut planteatu aldirala gauza batzuk, igual epaile guztiak ez dira sartuko, alde hortatik ez daukat inungo esperantzarik zan nahi dut, nik badakit epaileak nundik datozen, Espainiako ze lekutatik, eta zein gizarte estamentutik, eta ze oroar, zein jarreratatik. Baina, bueno, behintzat orain gauden momentu honetan, lerro batzuk ipinal baditugu euskarazkoak uste dut aurreraka da handia izango litzatekela. Eta nik barkatuko didazu Urko, baina behar badazu oso inguru euskaldunetatik zatoz eta ikusi duzuen involuzio bat. Ni ez nator inguru euskaldun batetik. Nire osoan bi familia girenean euskaldunak eta egongo ginen igual 200. Esan nahi dut, hor ikusi dugu eta uste dut hor badagoela egitea. Eta
eta orain dela 10 urte epaitegian langile euskaldunerik ez zegoen, eta orain badagoz. Eta jende asko gainera alegin berezia egin duena eta egiten ari dan egunero euskeraz hartatzeko eta aldala herritarrak ala eskatuta egiteko. Uste dut horri heldu behar diogula, baina ez da jakina ezin da geratu hori ekimen individual eta pertsonal batean. Hori horrek behar du beste aterkin bat eta beste babes bat. Aurrera pauso horiek eman dira beraz, baina argi dago ere bai, azken aldian euskarak euskaren kontrako oldarraldi judizial bat egon dela, ez? Urko zuri galdetzen dizut, azkenean euskaren normalizazioan ba trabak jartzen dituen egoera bat badaukagu azken aldian eta ze irakurketa egin dezakegu azkenean eraso guzti hoien inguruan. Nondik irakurri beharra ditugu eraso horiek? Irakurketa ezberdinak egon daitezke. Nik nerik eskatzenena da oldarraldi judizial hau ematen da, baina oldarraldi judizial hau ematen da ez euskalgintza eta euskaltzaletasuna eta 60garren hamarkadako euskaraldeko bulkada beren uneriko berenean dagoenean. Hau da, ja gainberan dagoenean ematen da. Ez da ere hizkuntza normalizazioak ez dakit noraino aurreratu duenean. Orduan, nere galdera da benetan oldarraldi hau aurrera pausuei aurre egiteko oldarraldi bat da? Edo benetan da txirritak esaten zuen hori, ez? Errespetua guardatu zuten beldur ziraden artean eta beldura desagertzen denean oldarraldia dator. Hau da, nik ustez ta nei begarren aldean horren aldeko naiz. Nik ustez euskaren aldeko bulkadak 60garren hamarkadakoak ba agorpen zentzua ditu. Ez dago euskarak ere ez du lortu nere iritzian ta dena aipatu dut. Botere gunetara heltzea. Euskarak periferiako hizkuntza jarraitzen du izaten. Benetazko botereak jarraitzen dute gazteleraz mugitzen eta hor daukago arazo bat. Oldarraldia da ikusi dutelako esparrua dagoela aurrera egiteko. Eta horregatik dator oldarraldia. Ez daukatelako aurrean frenorik eta horrekin batera bigarren kontu bat. Eta igual itzengo da aurrerago. Legeak, osea, daude bi ulerpen. Edo politika egiten da legeen baitan edo legeak egiten dira politikaren baitan. Orduan, legeak zerrei erantzun behar dio hizkuntz politikari edo hizkuntz politika legeari. Hor daukagu galdera nagusia. Orduan, lege hauek ez badute balio hizkuntz politikarentzako inberdia aldatu. Hasiko dugu nola tabar, baina nik uste hor dela refleksioak eta nik uste nire iritzia da bigarrena. Oldarraldia dator, ba, gorpen zentzu batzu ditulako gure bulkadak. Hain zuzen ere, horrek lotura zuzena dauka, Oskar lehen aipatu duzun, bueno, hizkuntzaren jerarkizazioarekin, hizkuntzaren prestigioarekin ere bai, ez? Nafarroan daukagun egoerak, zonifikazio egoerak, zuzenean eragin du horretan, zer nolakoa da azkenean, eremu misto edo erdaldun gisa, ez euskaldun gisa definitutako eremu hoietan bizi diren nafarrek nola ikusten dute euskera, zer da beraientzat, zein da beraien perspektiba subjektiboa hizkuntzarekiko? Bueno, nik ez dakit zonifikazioa asmatu zutenek, noraino imaginatzen zuten zonifikazioa berak izan duen eragina, nik uste dut handia eta txarrerako, ez da? Garbi dago, ez baduzu, osea, zure bi hizkuntza badaude eta zure zonaldean bat ez bada ofiziala, garrantzi gutxiko edo garrantzi gabeko gaitzat hartu dezakezu eta nik uste dut jende asko horrela hartu duela, ezta. Gero hizkuntza politika ardura edo hizkuntza politikan ardura izan duten agintari urte luzeetan bueno, haiei bide eman zaie, Nafarroko eremu zabal batean eta demografikoki importantzia handia duen eremuan euskararen ikusezintasuna provokatzeko, ez da. Hori da, legeak berak eman dien aukera eta oso ongi probestu dute, egia da oso ongi probestu dituztela. Batzutan, tertzen zeizkit, zera, humoretik eta, bueno, zer izan da, kosmopolitismoaren izenean, edo garbi ikusi dute euskara galgatuta, proiektua bertsalea galgatu dugu eta zeintzuk ziren hasieran zituzten gogoetak, bueno, baina nik pentsatzen dut hortik joango zirela, ezta. Bestalde, legearen aitzakiz, euskararen aukera, euskara ikasteko aukera ez eskaintzeko erabili dute, ezta? Ez da urte luzeetan ez da egon aukerarik,
zera publikoan euskara ikasteko, eta ezagutzen ez duzun hori maitatzeko problema gehiago izan dituzu ezagutzen duzu edo zebeitzat inguruan ikusten baduzu edo ukitzen baduzu edo hori da beste zera bat, ez? Nik uste dut legearen aitzakiaz hezkuntzan problema handi bat sortu dutela. Bueno, gaur egun ehuneko hirurogei inguruk ez dute inolako kontakturik hezkuntzaren bidez euskararekin Nafarroan, ezta? Eremu guztiak hartuta. Bestalde, gau, euskara ez dakiten edo ikasteko eskubidea aukera izan ez duten horiek gero lan egin nahi dute. Eta lan egin nahi dutenean administrazioan, bai, ba omen da privilegio bat edo aukera edo eskubide bat funtzionari izateko Nafarroan, ba hori guztia mai gainean jartzen dute. Eta maltsurki oso ongi erabiltzen da ere botere politikotik edo alderdien interesen arabera, bai, gatazka sozial bat ere horren inguruan ere eragiteko, ezta. Eta noski tarte, ogia tartean delarik, ba, gatazkak oso latzak izan daitezke. Eta hori zonifikaren ondorioz, bueno, euskara ikasteko aukera eskubide izan ez duten persona kopuru oso handi bat ekarri du, ezta. Bestalde, nik uste dut, hor beste zera bat badago eta da, Nafarroan bi identitateen arteko espainola euskaltzale inkompatibilidadea, bai, badirudi badagoela, ezta, eta hori diskursoetan eta kontakizunetan parte nik uste dut importantzia handia duela, ezta. Eta hori alderdiek euren intereserako erabiltzen dute, bai, uste bai dute botoak ematen dizkiela horrela jokatzeak, ezta. Eta hori guztia jartzen dute Nafarroako gizartearen kohesioa eraikitzearen gainetik, orduan interesatzen zaie batzuei gizarte honetan gatazka bat egotea eta euskara da hor erdian jarri duten elementuetako bat, ezta. Orduan, bueno, aurrera begirata, nik ez dakit zer gertatuko den, eta ez da, ni ez baikor, ez eskor, badakit, bidigurutzen gaudela, etcétera, etcétera, baina garbi dago gizarteak dinamikoak direla, ezta? Eta berez errealitate soziolinguistika aldagarria da, orduan, batek daki, nik amesten dut eta sinistu nahi dut, momentu batean ez dakit noiz, egoera soziolinguistiko hori aldatzeko ere neurriak hartuko direla, ezta? Horren alde egiten dugu lana, eta horren alde egin behar dugu gauden tokitik eta gauden errealitatetik, boteretik zeharo kanpoan gauden honetan, bai? Egoera benetan latza da iparralden, Sebastian, ikusi dugun bezala, goizan zarre bai izan ditugune hitzaldien bitartez, lege geruzan minimo bat eskatzen ari zarete, eta horretara bideratu zenuten hain zuzen ere, joan zen astean, ekainaren batean egin zen ituzten elkarretaratzak, Euskal Konfederazioak deituak, zeintzuk dira zuen aldarrikapen nagusiak oraintxe bertan? Bai, beraz, lehenik oroitarazi behar da, Euskal Konfederazioak antolatutako elkarretaratze hauek ze testu ingurutan edo ze kuadrotan kokatzen diren, beraz, Euskal Konfederazioak parte hartzen du Pour COVID No Lang kolektiboan, Pour COVID No Lang da hexagono mailako kolektibo bat, lurralde hizkuntzen alde ari diren elkarteak biltzen dituena. Duela, la urte sortua, bereziki irakaskuntza kontuekin ari da, baina hor, erabaki zuen kolektiboak frantses konstituzioa eta bereziki bigarren artikulua aldatzeko kampaina bat hastea. Eta hori zergaitik. Oartu gira azken hilabete eta urte hauetan, tokian toki hartutako hainbat deliberoren kontra erasotuak izan zirela, edo errekurtsoak egin zirela. Adibidez, iaz, martxoan, Bastiako auzitegiak deus estatu zuen, Kortxikako hautetxiek hartu zuten delibero bat, diakin berda Kortxikako asamblean autetxiak edo autetxi batzuk naturalki Kortxikera erabiltzen dutena, eta Kortxikako asamblak edo autetxiek hori idatzi nahi zentzutelik barne araudian,
hor izan da beraz auziperatzea, beraz erran nahi du prefetak, Korsikako prefetak errekurtso bat jarri duera, eta beraz ondotik Baziako auzitegiak ezestatu zuera Korsikako asambleak hartutako deribero hori. Merkatu. Hilabete bat berantago, gauza bera gertatu zen Ipar Katalunian, hor ere Ipar Kataluniako lau errik deribero bat hartu zuten, beraz deriberoak eta eztabaidak frantsesez gain Katalunera zere egin ari zaiteko, eta hor gauza bera beraz errekurtso bat izan da, eta lau herri horietako auzapezak auziperatuak izan ziren. Eta berrikiago, Jonen Azaroan, Bordaleko dei auzitegiak Martinikako lurralde asanbladak hartutako deribero baten kontra egin zuen. Martinikako asanbladak bozkatu zuen kreorera izanen zera hizkuntza ofiziala Martinika uartean, eta hor ere beste behin errekurtso bat izan da, eta kasu honetan Bordaleko dei auzitegiak ezestatu zuen deriberoa. Beraz, hiru afera hauetan den puntua mankomuna edo auzitegiek erabili duten argumentua, hiru kasu hauetan da antikonstituzionak zirera deriberoak, hain zuzen frantses konstituzioko bigarren artikuluak joerako errepublikaren hizkuntza frantsesa dela. Ez dezaguna antz ere, lehenago Ipar Euskal Herrian argudio bera erabili zutera, 2005-an adibidez, Uztaritzeko herriak izendatu zuerarik Euskara herriko hizkuntza ofiziala, las hor ere, beti berrel buruarekin, erra nahi du Uztaristaren hizkuntza eskubideak bermatzeko. Beraz horregatik, ikusiz beti antzinean ematen zen argudioa hori zera, beraz, Purkoi Nuen kolektiboak erabaki zuen kanpaina bat hastea. Nik banuke oar bat ebazpen hoi buruz, erranen nuke ebazpen hauekin iru mailatakoak direra dela erasoa. Lehena, beraz, argiena da, beraz, lurralde hizkuntzen erabilera trabatzea. Hai? Debekatzen zeberik autetxi bati bere hizkuntzan aritzea, horrek kaldetzen du erabilera bera eta Euskara bezalako hizkuntzek izaten alduten presentzia asambleetan. Bigarrena da, aipatu duguna jananik hemen, hizkuntza eskubidean urratzea, zen maiz aipatzen da erritarrok ditugun eskubideak, baina autetxiak ere barute beren hizkuntzan aritzeko eskubidea. Horre, bara lan bat horren inguruan eramaiteko, zen maiz, hexagono mailan, eta guk ikusten dugu, profilonaren kolektiboan ere, batzuak retute ez, ez da eskubiderik, frantzesak jo, eta telatzen dute, bera, ez. Hizkuntza eskubideak bat ditugu, hori irretate bada, beste kontu bada, frantses estatuak ez dituela honak aitortzen. Eta hirugarren erasoa, eta nire usteaz hori aski importantea da, nik janen nuke demokraziaren aurkako eraso bat dela. Zergaitik hori, zen deriberoak hartu dituzte herritarrek zuzenki eta demokratikoki bozkatutako asambleetako autetxiek. Baz, tokiko autetxioek badute herritarrek emandako zilegitasuna, baz, hor ere, nire ustez, maila hortan ere eraso askilarria da. Beraz, kuadro hortan, beraz, kokatzen dira Jonen Aldo bateko elkarretaratzeak. Lehen aipatu dutan bezala, beharko litzatekeena da, hizkuntz lege orokor bat, beraz, erraiten duena, zer posible den egitea, beraz, eskola bezalako hizkuntzen alde, bete beharrak finkatzeko, adibidez administrazioetan, eta biztanena, hizkuntzen eskubideak errespetarazteko. Eta barakigu, olako lege bat hausarta nahi banima dugu, lehen gainditu berdean lehen oztopoa da bigarren artikulu hori. Gero, goizean errana izan denari buruz, nahi nuke nabardura bat egin edo. Beraz, goizean aipatua izan da frantsesa dela hizkuntza ofizial bakarra. Az hori giazatu beharko izateke juristekin, ez dut uste idatzia denik nunbait frantsesa dela hizkuntza ofizial bakarra. Artzen bari marugu legea, beraz, konstituzioa, hor aipatzen da frantsesa errepublikaren hizkuntza dela.
Eta nik erranen nuke, eta hori lotuko nioke goizean diapositibo batean idatzia izan den gauza bati, konstituzioa da epaileak diotena. Eta nik erranen nuke, bigarren artikulu hori gure izku, dena da interpretazio kontua, nik erranen nuke. Eta Mario Rusia ipatu ditu dan, hiru adibideetan gure hizkuntzen kontra itzuri da. Ara ere, nahi nuke azpimarratu ere, legueko adro argirik ez izaiteak alde txarra eta alde ona baduera. Alde txarra, aipatu dugu, ezin da Euskara bezalako lurralde hizkuntzen erabilera arautu hizkuntza estubideak eta abar. Baina alde ona erranen nuke dela justuki flu juridiko hortan hainbat gauza egiten aldirera. Eta berriz lotzeko erraiten nuenari, beraz dena interpretazio kontu badera, hartuko nuke adibide konkretu bat. Ipar Euskal Herrian, Euskal Elkargoan autetxiek ezin dute intermentzioa Euskara utxian egin. Erran nahi du, Euskaraz aritzeko posibilitatua dute, man gero behartuak dira berain itzartzea frantsesera itzultzea. Ezin dute Euskara utxian aritu bat-bateko sistema, bat-bateko itzulpen sistemarekin markatu. Eta beraz hori, nonik heldura, Euskal Elkargoak, beraz Euskaren erabilera arautzeko bere, bere organoetan, ikerketa juridiko bat manatu zuen, eta ikerketa juridiko horretatik, Elkargoko lehendakiarak bereak ondorioztatu du ezintzera Euskara utxian aritu bat-bateko itzulpen sistemarekin. Alta, badugu beste konkretu bat, Bretañan, Bretañako eskualdean, eta han, Bretañako eskualdean, beraz erregioan, hor, kontseilariak posible dute bretoneraz aritzea bat-bateko itzulpen batekin frantsesa erabili gabe. Beraz, horregaitik diot, legeko adro argirik ez izaiteak, horako, aipatu dira ez, zerrikituak, beraz, nire ustez, sartzen aldira horako zerrikituetan. Eta kasu konkretuenetan, interesgarria izateke ikustea nunen koska. Na, edo, Bretañako kontseilariak egiten dute zerbait ire gara dena, bai, konstituzioaren kontrakoa, edo, Eskolekargoak eta bereziki bere lehendakariak egin ikerketa juridiko hori ikuspegi biziki murritzaile batekin hartu du eta ondorioz beraz kaltatzen dira Eskolekargo autetxien hizkuntza eskubideak. Beraz, horregatik diot, lekuaren arabera eta agian gero aipatuko dugu, baina erritaren gandik eta errimendutik elduden presioan arabera, posiblera gauza batzuk egitea Euskara garatzeko, gure hizkuntza eskubideak eta Euskara garatzeko administrazioetan, eremu publikoan eta barretan. Beraz, aukerak badaude, hor daude, eta bueno, errealitatea aldatu daiteke, ez da gauza bat aldatu ezin daitekena, ez legeak, bai interpretazioak aldiz. Topagunean, Oskar, azken aldian, azken urteotan, hausnarketa prozesu betean egon zarete, Euskararen egoeraren inguruan hemen Nafarroan, eta bueno, ondorio desberdinak atera dituzu, uste dut interesgarria dela ona ekartzea, akaso aukeretako bat da Euskararen aldeko jarrera aldatzen denean inguru legislatiboa ere bai aldatzea lortzea nola baitere? Euskararen aldera aldeko jarrera gehiago baldin baditugu, zonifikazioaren kontra egin dezakegu? Errezagoa. Bat eragin dezake nola bait? Errezagoa izan daitekela uste dut nik dena dela legea bihar aldatuko balitz hobe, esan nahi dute. Baina guk eskabatetik abiatu ginen, eta bada Euskararen bizi berritze prozesuaren inguruan inkesta soziolinguistikoetan galdetzen denean ere, galdera hori egiten da. Euskara sustatzaren alde zaude, gero badire inkestetan galderak egiteko moduak eta ez da erreza interpretatzea, ez da. Baina, azkenekoan sustatzaren alde 130 agertu zen, ez aldez kontra 133, eta Euskara sustatzaren kontra 137, Nafarra osoa kontuan hartuta. Deitzen duten zonaldez euskaldunean,
16,4 baino besterik ez dago euskara sustatzearen alde posizionatzen den jendea, ezta? Legea aldatu behar dugu, bizi berritze prozesua indartu behar dugu, baina horretarako ere gizartean ondagoen usteote ezagutzea importantea dela, ezta? Guk inolako inosokerietan edo inosokerietatik oso urrun kokatu ginen hasi ginen lan honetan, ezta? Eta tokatzen zaigu gainera berso txikietan ibiltzea, egin dugun proposamenean, hemen, irailaren 17an aurkeztu genuen hartan, ezta? Eta, bueno, hor ekarri genuen, bueno, dokumentotxo batera, gure gogoetak hiru urteko lana izan da, ezta? Material asko jaso genuen, baino erabaki genuen dokumentu labur bat aurkeztea eta banatzea, eta horren inguruan, batez ere, hausnarketarako proposamenak eta plazaratzea, ezta? Garbi dago momentu batean makropolitikak berak behartu aldu PSN Augusti aldatzera eta derrepente super Euskaren alde posizionatzea. Ojala, ez? Baina bueno, konbentzimenduz ere eta daiteke halako aldaketak zera, ematean garbi dago azkenean legea parlamentuan onartuko dela eta gehiengo batek babesten duelako, gehiengo politiko batek babesten duelako. Bueno, guk zer egin dezakegu, gure txikian eta humiltasun osoz gehiengo sozial bat edo nolabait edo euskararen aldeko jarrerak sustatzeari begira planteamendu batzuk eskaintzea eta lan egitea. Garbi dago, mobilizazioak egiten segitu behar dugu, interpelazio zuzenak egiten segitu behar dugu, baina baita ere badire beste bide batzuk, nik uste dut, guk uste dugu osagarriak direla eta komeni segula jorratzea, ezta. Egin genuen hartan, diagnosi txiki batetik abiatuta ikusi genuen basela importantea, bueno, kontakizun bat edo kontakizun horretara hainbat hildo diskursiboak eta ekartzea, baina aldi berean hori bezain importantea zela jardun bideak, praktikak, nola hurbiltzen garen jendearen gan, zer kontatzen diogu, nola eta barez. Ordan, atera genitxun ondorio horietara, dokumento horretara bi ataletara ekarri gaintzun, ez? Batetik praktikak edo jardun bideak eta horren inguruko zerrendatxo bat eztabaidarako eta bueno, pues ikusten ditugu eta oso gauza logikoak, baina batzutan proposamenak lantzatzerakoan edo ekimenak gizarteratzerakoan edo harremantzen garenean, ba agian kontuan hartzen ez dugula eta agian lagundu, pentsatzen dugu behar bada laguntzen aldutela bestelako aliantzak eta bestelako jendeekin edo haien gandik eta pizkat hurbiltasuna edo aldekotasuna eskuratzeko, ezta. Haien beste gai gataskatsua lantzeko moduak, gai gataskatsuak zeintzu diren argi da, lehen artera da, eta batez ere pues, lan mundua eta bestea, bueno, nola lantzen dugu, ez terminologia erabiltzen dugu. Bueno, pues, horren inguruan, egin genuen planteamendua pizkat da, gogoetatu dezagun, ez? Ba sortzi bat, komunitatik aratago begiratzea eta gizartean kokatzea, ez euskal komunitatean bakarrik, baizik Nafarroko gizartean eta hortik egitea erakurketak gehiago osmatzeko eta gero hildo diskursiboetan Nafar gehienek baditugu balore batzuk partekatzen ditugunak, ezta? Parlamentuan gaur egun praktikamente bierenek esaten dute ekologiaren alde daudela, anistasunaren alde daudela, demokraziaren aldea daudela, bueno, kateatutak egon gara urte luzeetan dikotomia batean, eta bada abertzale euskaltzale, ez abertzale, ez euskaltzale, eta hor, hostiaz, abertzaleak 120 da gara, Nafarroan eta urrun gaude 150 izatetik, ezta. Orduan, aukera dugu dikotomia horiek desplazatuz aliantza berriak eraikitzeko, bueno, saia gaitezke, ezta? Eta guk oro horretan grosso modon ikusi genuena badela balore konpartitu horietan diskurso berri osagarri bat ere eskaintzeko aukera, ezta? Hor egin genuen zeratik bi kategorietan banatu genuen jasotako materiala eta gure gogoeta bera, eta batetik balore ekologikoetan oinarritutako diskurso bat eraikitzea, anistasunari, berdintasunari, zaintzari, jasangarritasunari lotutako hildo diskursibo hori garatzea eta partekatzea bestelako agenteekin,
eta beste kategorian batez ere bizikidetzaren ingurukoak, errespetua, aitortza, Nafarroako gizarte osasuntsu eta kohesionatuaren alde egin ditzaketen zera horretan, ezta? Eta bueno, guk uste dugu hor badugula bide bat esploratzeko, ea aukera ematen digu aliantza berriak eraikitzeko eta aliantza berri horietan balore konpartitu horiek eta aldekotasuna areagotzeko. Alegia, euskararen aldea egotea anestasunaren alde egotea da. Uniformizazioaren kontra egotea da. Euskararen alde egotea demokraziaren alde egotea da, autoritarismoaren kontra egotea da, fascismoaren kontra egotea da, eta horrek posizio politiko garbi batean kokatzen gaitu. Eta posizio politiko hori abertzaleak garenok eta ez garenok bagara, kopuru eta masa bat. Zaila gaitezke akordioak bilatzen zera horretan, balareko partidu horretan, bueno, gu proposatzen dugu hortik ere jotzea. Bai? Hortara iritsi gara. Hor zabaltzen da arrakala bat eta aukera berriak, aukeretaz ari gara, baina hitz egin dezagun ere bai tresnetaz, ez? Ze tresna ditugun euskaldunok, egoera desberdinetan ikusten dugunean gure burua eta ikusten dugunean gure hizkuntza eskubideak errespetatzen ez direla, Agurne. Zeintzuk dira gure tresnak, zer egin dezakegu egoera hoien aurrean? Bai, argi eta garbi, eta uste dut, bueno, Sebastianek zerbait ere aipatu duena, eta batzutan ahazten zaigula, ez, herri honek egin duen bidea hizkuntza eskubideetan, edo euskararen garapenean ere, nolabaiteko desobedientziarekin ere. Uste dut, hor, zirrikitu bat hor egon behar duela, desobedientzia, protesta, ez, dena alde positiboak bilatzea osongi dago, baino errealitatea zein den azaleratzea ere eta horren kontra ere egitea, horra aukera nabarmena izan behar da eta Euskal Herri osorako, ez. Gero, Frantziako estatuaren kasuan bai aukera bezala bai ikusten dut, konstituzio hori aldaketa hori bultzatze aldera, ikusten dut Molak legearekin eman zen Frantziako estatua estutzeko egoera hori ere bestelako gutxiagotutako edo minorizatutako hizkuntzekin ere hori esploratzen jarraitu behar dugula. Gero iruditzen zait, hemen atera da, uste dut Maitek ere lehen aipatu duela, ez? Europari begira ere ez irrikitu irekitzen zaizkigu, hor dugu erregio edo gutxiengoen Europako gutuna, baina egia da alde horretatik, uste dut adibidez Behatokia Kontseilua hor presio egiten ibiltzen gara, eta Espainiako estatuak adibidez Europara helarazi zituen txosten hoien kontratxostenak egitea ere garrantzitsua iruditzen zaigu, nolabait estatuak presionatze aldera, baina egia da ere errealitatea dela Europatik estatuek botere handia dutela, eta hori Europako komisarioekin hitz egiten edo, hola, intimitatean esaten dana, batek argi esaten zidan, ez? Guk gomendio batzuk emango genituzke, baina egia da bi paradigmarekin edo aurkitzen garela, eta bat da, bidaltzen dituzten txostenetan gezur asko esaten dituztela, eta bi badela ere gero botere handia dutela gomendio horiek aldatzeko ere. Orduan, zirrikitua eta hor jarraitu beharko dugu, baina kontziente izan da ere estatuek Europan duten boterea. Gero bai ikusten dut ere, 82 eta 86ko Nafarroa eta EAeko Euskararen legeak, hemen aipatu duten bezala juristek ez, oso zaharkituak gaudela, aldatu beharra dagoela. Baino, gero baditugu ere beste hainbat lege, dekretu, ordenantza, hoiek denak aukerak ematen dizkigutela. Nafarroaren kasuan hor dugu merezimenduen dekretua ere, por cierto, oraindik atera gabe, onartu gabe, hor ikusiko dugu horrekin zer gertatzen den. Baditugu ere, Euskararen ordenantzak nik ere uste dut aukera ona, zirrikitu ona izan daitezkela guk gure hizkuntza politika egiteko. Baino,
indarra handia jarri beharko genukela, adibidez, eremu pribatuaren erregularizazioan. Hau da, multinazionalak, enpresa handiak bete behar batzuk ezarri behar dizkiogula hizkuntzarekiko, eta hor, ba, hor dugu, 2022 legea Nafarroan, kontsumitzaietara beltzaien estatutua, uste dut indarregin behar dugula ere, hor hizkuntza eskubideak txertatu daitezen, enpresa horiei bete behar minimo batzuk ezartzeko, eta legeak ezarritako eremu euskaldunean, ba are errazago eduki beharko genuke, baina hala ere, egin genituen ekarpen guztiak Nafarroko gobernuak atzera botat zituen. Edo kuriosoa da, adibidez, 2023 legean EAEko kontsumitzaile eta erabiltzaileen legea, ba nola egin duten lehen aurretik zegoena baino murriztaileagoa egin duten hizkuntza eskubideen bermearekiko. Orduan, bueno, hor aukerak baditugu, beste bat iruditzen zait ere hezkuntzan esku hartze bat hartu beharra dugula. EAEn iruditzen zait sistema ereduen sistema behingoz gainditu beharra dugula, baina baita Nafarroan adibidez, eztabaida hori eraman behar dela, ereduen sistema horren kontrakoa, baina baita egun ditugun eredu berriak irekitzeko ditugun oztopo ez ere hitz egin behar dugula. Hau da, osongi dago jarrera aldatu nahi izatea, euskararekin kontaktu bat izan da jarrera aldatuko direlakoan, baino hor errealitatea da, hor ditugula Iruñerritik berako hainbat eta hainbat herritan non de ereduak ireki nahi dituzten eta zer nolako oztopoak jartzen ari den Nafarroko Hezkuntza Departamentua adibidez. Eta legeak aukera ematen du irekitzeko, hor, ez? Lege babesa nola baitekoa badugu, baina realitatea zein da, oztopoak ateratzen dituztela urtez urte eta urten ere izango dira borroka berriak horren inguruan. Elena, gustatuko litzaidake ere bai, zuko ni ekarpen bat ere bai egitea, zure ikuspegitik, hau da, herritarrek eskura dituzten tresna horiek zeintzuk diren, ze lege ditugun, zein da egiten duzun balorazioa horren inguruan? EAEn behintzat, egia da, herritarrek eskubidea daukagula administrazioarekin euskera zartatzeko eta administrazioa oroar behartuta dagoela guri euskerazko zerbitzu emateko eta zerbitzu batzuk badaude. Egia esan ezin dugu dana utzi herritarren esku. Herritarrarena ezin da izan erantzukizun osoa eta beti eskatzen ibili behar, baina badaude zerbitzu asko eta badaude eskubide asko euskeraz ere badaudenak. Eta behar bada, ez dutenak nahikoa, esango nuke, ez daudela nahi bezala zainduta, edo behar bezala zainduta, adibide bat jartzeagatik. EAEn duela bi urte, Justizia Administrazioak plataforma berria jarri zuen martxan, justiziako profesional guztiei gauzak jakinarazteko, Abantius dauka izena, gure munduan oso ezaguna da. Badago plataformaren euskarazko bertsioa eta gaztelerazko bertsioa. Nik euskarazko bertsioa konfiguratuta daukat, eta, bueno, nahiko batzutan itzulpen eskasa dago, baina, bueno, funtzionatzen dukitxo. Joan zan egunean, joan nintzen gauza, bueno, jakin batzuk egitera, etzegoen modurik nire euskarazko plataforman egiteko. Nire lankide galdetu nien, beraiek erderazkoa daukate, eta beraiek altzuten. Eta bururatu zitzen, aberdan, euskarazko konfigurazioak, aldatu nuen konfigurazioa eta funtzionatu zuen perfectamente. Eman dut horren intzidentzia, justizia sailean eta iritsi zaidan mezua gaztelerazkoa da. Estamos trabajando en la incidencia. Esan nahi dut, gauza asko daude eskubideak badauzkagu, baina gero ez dira behar bezala zaintzen. Berdin Lexnet da Espainiako gobernuak daukan plataforma eta euskaraz erabili daiteke. Euskara oso oso eskasean dago. Akuse de recibo eskerrak, oso eskaz. Esan nahi dut, batzutan egon badago, baina behar den moduan ez. Eta erabili, horrek ez du erabilera erresten. Eta orduan herritarren aldetik,
Abokatuak edo herritarrak epaitegi batera joaten garenean denbora guztian talka horretan ibili beharra gauza neketsua da. Horregatik uste dut hor modu gizarte moduan eta modu korporatiboan eragin behar dugula. Dauzkagun korporazioen bitartez eta dauzkagun erakundeen bitartez. Batzuetan egon badagoz aukera hori etxek, baina behar bada erabili behar ditugu eta dauden ez dakit, beste ganora batekin. Ez da erabili, eta askotan inertziak apurtzera joan behar dugu. Ze, egia da, notaria batera, eskritura bat, euskeraz egitera, baskubidea daukagu, ez dago inungo arazorik egiteko. Zer gertatzen da, notaritzan, segurazko ez dago lehen inungo langile euskaldunik, edo notarioak ez dakiel euskeraz, esaten bedo izan euskera, sí, traduzimos, esaten dizu, no, por supuesto, los derechos, ez? Baina, gero, ez dago modurik hori egiteko. Orduan, ba, igual, etxen notarioak ez ditut, Oskarrek esan duena horren aldetik, herritar gehienak daude, edo esaten dute euskararen alde daudela, notario batek ez dizu esango, ez da usartuko, bentsan neritzait da usartu esaten euskararen kontra dagoela, no, jo traduzko, no, jo si viene alguien le pongo. Zan edo, igual, horrekin egin alda lanketa bat, ez da? Eta egin, eta horregatik, eta usto ja asko errepikatzen ari naizela, baina nik hori erakundei eskatzen diet. Uste dut hori erakundetat egin behar da, eta Jaurlaritzan badago justizia administrazio bat, ba, almen batzuk badauzkana ez epaileen eta fiskalen gainean, ez dauka, ze horrek, Espainiako gobernutik, gobernuaren menpeko dira. Baina uste dut, badaukala beste baliabide batzuk ipintzeko aukera orain arte ikusi ez ditugunak. Esan nahi dut, lege aldatzea oso importantea da, daukagun aldarraldia itzela da. Baina baita ere, eta bueno, badauzkagu baliabide batzuk eta badauzkagu erakunde batzuk uste dut oraindik gehiago zukutu behar ditugunak eta probetsu gehiago atera. Hoxe da, bueno, denboraz nahiko justu gabiltza, beraz, eskatuko nizueke publikoari hitza eman aurretik, zuen galderak edo kezkak azaltzeko, proposatzea edo hausnarketatxo bat egitea, etorkizunera begira, zeintzuk iruditzen zaizkizuen direla ezinbesteko gakoak, euskararen normalizazioan hobetze aldera, azken finean. Hasiko gara zurekin Urko adibidez, ekaitz perfektu horretatik nola atera gaitezke? Nik uste badaukagula behar bat, eta dago goeta sakon bat egitekoa hogeita bat garen mendean, eta ja gaude hogeita bat garen mendearen lehenengo laurdena ja pasatzea. Eta errealitate honetarako herri honek ze hizkuntz politika behar duen. Nik uste daudela oinarrituta hizkuntz politika batzutan, eta lege batzutan hizkuntz politika batzutan oinarritutakoak aurreko mendekoa. Eta galdetzen diogunean gure buruari beste arlo askotan, ez? Ze politika egite ditugun industrian, ze politika egite ditugun komunikazioetan, ez da gizzer, laurogeiko legeak aplikatu gara dintu esango dune, zaharkituta daudela. Nik uste, errealitateak berria direla, ez da bai da ez da asko aurreratu dugu, gutxi aurreratu dugu, baizik, eta ez da bai da zakona da, non gaude. Eta ez da, inoren kaltetan egiteko, non gaude, noraino iritsi gera. Eta zeintzu dian erronkak, eta horren inguruan, nik uste, herri honek behar duela gogoeta sakon bat hizkuntz politikaren inguruan, eta zer lortu nahi dugu. Eta horren arabera, zer lege behar ditugun, ez alderuntziz. Eta nik uste, gainera, egin behar degula, nire daukadan sensazioa da, euskalduna gaudela oso dituta, esaten da mundutik eta bertza eta suna june egiten dara, eta mundutik biltzen naiz mundutik eta kontuatzen naiz, gure mundu oso arraroa dela. Osea, gu gaude ohituta bizitzera estres linguistiko etengabe eta iraunkor batean, eta pentsatzen dugu gaina hau izan behar dela betirako. Betirako, bizigergala beti, amildegi horretan, non desagertzeko kinkalarrean gauden, eta daukagun, nazana, argitxoren irudia gure zikoan, ez? Zikean. Eta hori dela, bizimodu normal bat. Hori ez da bizimodu normal bat. Ja nire zenbeak ez dira esango, baina nire bilobak edo bizitzena, ba, Finlandiara Finlandian bizidian bezala, eta Daniarrak Dinamarkan. Ez dira goten pentsatzen egunero Daniarra diran edo Finlandiara diran, eten gareko estres horretan, da nik uste, guko goeta bat egin behar degula horren inguruan, zer nahi dugu izan? Zer nahi dugu izan? Hogeita garen mendean jarretu nahi dugun izaten bigarren mailako herritar batzuk gure herrian, edo ez. Eta ez badugu saltu hori ematen, ekaitz perfektu eruntz guaz, ba hori. Garro bizik.
Sebastien, zer dituzu zuk? Nola ikusten duzu egoera, etorkizunera begiratzeintzuk diran ezinbesteko gako hoiek, eta, bueno, aipamen berezia egina zere bai, azkenean, Euskaren lurraldea, estatu ezberdinen artean banatuta egoteak horretan duen eraginari. Bai, beraz, ditugun erronken artean, bara bedianenik bat, aipatu dutana, da legeko adoro aldaraztea, hori da porkin olangikin eramaten dugun lana, baina gauza berriak irabazteko gauza horretan ez dugu antzi behar, eta hartuko dut adibide konkretu bat, giberapenak ere badirera, baldatzen naiz hemen bi abokatu izaitea anekdota bat emaiteko, zuetako batzuk agian oroituko zaizte duela markara batzuk, auzitegiak zirari Baionako auzitegian akusatuek bazuten beren burua euskaraz defenditzeko aukera. Eta adibide bat elu zai da demoen hauziak, demoak beraz desobedientzia zibila bultzatzen zuten militanteak, beraz hauek, ez dakitzen bat hauzi izan ziren, joeten ziren itzultzaile batekin, eta beren burua eskoraz defendatzen zuten. Begiratzen badugu, kasu berri batzuk, bi labete uste dut, Ostia Sareko lau militanteak nahi zen dute beren burua eskoraz definitu, eta errefusatu zaie. Aste bat berantago, Gorka Torre militanteak ere, gauza bera galditu du, eta errefusatu zaio. Eta kasu honetan, ez da, hor batzutan, bai, lehen agian, aipatzen zuten, bigarren artikulu hori, beste batzutan, aitzakia zen, bezuk, ez, frantses, hiritartasuna duzu, frantses abrakizu, behaz gaizira, zure burua euskaraz definitzeko, eta batzutan, ez dute nungo azalpinik emaiten, egoten dira ora, ez, errefutsatu ara. Beraz, gauza batzuk irabazia intzin ere, zaindu behar dugu, edo olako gauzak. Beraz, horre ez dakit legeak zer dioen horren inguruan, baina, bai, atzerapen batzuk badira, eta hauek ere, komedira, ora, alegaltasunean nun bait, eta zirikatuak baliatuz, genituen olako eskubideak ere berreskuratzea. Eta Ipar Euskalegian zentratzeko, beraz, hor ditugun erronkak, nik erranen nuke, azken ikesta sozio-linguistikoaren maitzak ikusirik, Ipar Euskal Herrian diendea oinu euskaldunu behar ditugura, adibide bat hartzeko, eta Joanak aipatu dugu izuntan pixkat erakaskuntzan zer zen panorama, diakin berda gaur egun Ipar Euskal Herrian, hiru amabi adintarte horretan, erdiak ez du inungo ahemanik euskararekin. Eta molak legea bozkatu denetik, hor, legeak ahalbidetzen du euskara, baita murgiltze ere duan ere, garatzea lehen mailan, koregioetan, lizioetan, DBH-en ere, euskara. Beraz, hor ere, kuadroa legala hor dugu, orain, agian eskaz dena da, borontate politikoa. Beraz, zehetzago izaiteko, beraz, aldarrikapen honetan, helburua izateke, gaur egun, aire duko ikastatxeak, pixkanaka, sertzea euskara, B ereduan direnak, pixkanaka pasatu, zera, D eredurat, eta biztanena D eredua orokortzea. Beraz, horrak gaztei buruz, gero, egiten dugun kritika bat maiz, eskoelgin zatik da, luzaz, podere publikoak zentratu direra, ora, aur eta gazteak eskoaldun du behar dira, biztanena hori ez daski. Berrik egindako inkesta batek erakusten du, urtero, 12.000 pertsona eldurirera Ipar Euskal Herriat bizitzerat. Batzutan izaten alda, ikasketak egiteko Euskal Herritik joan nakoak eta berriz itzultzen direnak, izaten aldira horako kasuak, baina ara ere, pentsa daiteke denak direra elduak. Beraz, hor ere, Ipar Euskal Herri mailan ezarri behar dena da, politika publiko bat, etortzen diren jende berri hauei euskarara telakartzeko, sensibilizatzeko, eta ahoak ditu ezarik, beraz, sensibilizazio hori egitea, beraz, ahoak euskaraz matrikulatu dezaten. Beraz, hor ere, ikusten dugu, Ipar Euskal Herrian, elduen irakaskuntzako ahloa, eta bereziki aeka, ez dela baita ezpara lagundua, beraz, guretzat hori ere delarik funtsezko ahloa.
lehen hartzaroa ere, biztan dena, eta transmisoaz gain, baz hori pixkat denetan bezala, pentsatzen dut, posible den eurrian, arnazguneak sortzea, nik aipatu dut lan munduan duen nire arnazgunetikia, baz importanteara ere euskaraz erosuaritzeko horako guneak sortzea, izan erremu geografikoka edo lan arlo batzuetan edo zen erlotan. Oskar, zer diozu zuko honen inguruan? Nola ikusten duzu etorkizuna, zeintzuk dira gakoak, zure ustez? Bueno, ni bat nator gogo eta egin behar dela komunitate mailan, 60. hamarkadatik onat, ekarri gaitun bultzadak behar duela, behar ikusi, helburuak bizioa behar aztertu eta behar definitu, bai, gaurko gizarte eredu honetara eta ekartzeko eta gero, badago komunitate mailan egin beharrekoa, baina baita lurralde bakoitzetik egin beharrekoa nik entzuten ditute zeratak eta asko begiratzen dut Nafarratik eta hemen oso kokatzen dut nire gogo eta ezta eta zentzu horretan garbi dago segitu behar dugula sortzen, presionatzen, aliantza berriak lantzen hori guztia segitu behar dugu egiten bai eta bai bizi berritze prozesuan behar ditugun baldintzak bete daitezen edo eraiki ditzagun denon artean, ezta? Eta oso kontzientea naiz gutxiengoa garela. Eta gutxiengo garen horretatik pentsatu behar dugu, zeintzuk diren erabili ditzak egun palankak, bai? Urrats eraginkorrak eta emateko, eta nik garbi dago konsensuak eta akordioak eta beharko direla, baina horiek beti ere euskararen inderberritze bidean eraiki beharko direla aitortzatik eta etorkizunari begira sustapen ikuspegi batetik. Nire ustez, bizikidetza kultura eta hizkuntzen aitortzatik etorriko baita, eta inoiz ez ukaziotik. Beraz, hor badugu lana eta segi dezagun harremanetan gehiengo soziopolitikoiek eraikitzeko jo behar diren ateak eta egin beharrekoak eginez. Agurne, zein da zure ekarpena alde horretatik? Bueno, nik uste dut hiru parametrotan kokatu beharra edo ikusten dut, bat bueno, hizkuntzarekiko ere badela garaia justizia errestauratiboaz hitz egiteko, gero nola ez giza eskubideen aitortza eta hirugarrengoa, ez, BTBR kolektiboak edo ongizate kolektiboen parametroetan hitz egitea. Eta guzti hori, ba, uste dut jarri behar dela martxan, ba, hizkuntza politikaren lau erroetan, ez? Azkenean araudia, plangintzan, baliabide ekonomikoetan ere, askotan ez degula hitz egiten, eta baita, bueno, Oskarrek aipatu du ere, interes sozial horretan, ez? Baliabide ekonomikoen inguruan, puntualizazinotzo bat jartzearen, hemen aipatu da, lehen eustu, Joanak aipatu duela ere, ez? Frantziako estatua momentu baten nola ingelesaren aurrean babesten azten den edo, ba, bueno, datu bat ematearen, Espainiako estatuak adibidez, bidez, orain, uste dute zukera aipatu duzula, eremu digitalean hor ditugun erronketaz hitz egin beharra, eta jarri du programa bat abian, milioiak inbertitu ditu, eta titularra da, hizkuntzak eremu digitalean integratzeko plana. Ba, hizkuntza horietan, Espainiako estatuko hizkuntza guztiei ematen zaien inbertzioa 1% da. 1989 dedikatuko du Espainiar estatuak gaztelania eremu digitalean indartzen. Ba, zergatik ingelesaren mehatxua, adibidez, hor duelako, ez? Eta gero, bueno, ez dut lusatu nahi, bain bat proposamen eta bueno, zirrikitu ekarri ditutona, ba, bai eremu publikoan eta pribatuan, baina, bueno, beste baten komentatzeko edo, ba, utziko dugu. Galderaren bat, baduzuen norbaitek zerbait aipatzeko, badaukagu tartea. Beroa pasatzen ari zarete, ez? Ba, nahi duzuen bezalan, mentxe utziko dugu, zeden boraz ere, nahiko larri gabiltza, zuek erran, eh? Bai.